Kaixo, Sandra Laperal naiz, eta Classroomaren erabilera azalduko dizuet. Lehenengo, jakin behar dugu nola hasi behar dugun saioa. Ikastolako Gmailean sartzen gara, puntutxoak dauden lekuan zakatzen dugu eta Classrooma bilatzen dugu. Horri honetara eramango gaitu. Hemen, klase batean sartzea aukera ematen dugu. Klase bakoitzak bere kodigoa dauka, bere kodea, eta hori irakasleak emango digu. Hemen sartzen dugunean, berehala sartzen gara ikasgai horretara. Beste modu bat izango litzateke, irakasleak gure korreora gonbidapen bat bidaltzea. Gonbidapena onartuz gero, sartuko gineteke ikasgelara. Edo, linka ere, Classroomeko linka, konpartitu dezake. Bueno, hau izango litzateke gure Classrooma. Nik hau ikusten dut irakasle bezala, baina zuek ikasleak kalifikazio atal hau ez zenukete ikusiko. Lehenik eta behin, ajustetara baldin bagoaz, hemen gure perfila alda dezakegu. Gure argazki pertsonala jarri, eta hainbat ohar irakur eta baimenduko ditu. Bueno. Ikasgai batean sartzen garenean, hemen ikus dezakegu klaseko kodea sartu behar duguna, eta hemen eskerraldean kalendar atala aurkitzen dugu. Kalendar hau oso garrantzitsua da, zuek zuen tareak, zereginak, materiala, egin behar den guztia antolatzeko. Hemen ikusten dugu adibidez, datorren asteartean zergin bat daukagula egiteko, eta ostegunean beste bat. Hemen irakasleak argitaratuko ditu zeregin guztiak. Gure ikasgelara sartzen garenean, korronte atala ikusten dugu. Hau, irakaslearekin edo kideekin harremanetan egoteko oso baliagarria da. Hemen azalpenak agertzen dira, bideoak igo daitezke, estekak edo dokumenturen bat. Eta aukera dezakegu ikasgelako kide guztiak ikustea, batzuk besterik ez, edo irakasleentzako galderaren bat edo zalantzaren bat soilik bidaltzea. Gelako lana atalean, hemen materiala irakasleak konpartitzen duen material guztia egongo da. Bai dokumentuak, bai bideoak, estekak sar daitezke. Material hau deskargatu daiteke inprimatzeko. Zereginak ere hemen agertuko dira, klikatuz gero igo daitezke. Eta gero ere estekak agertzen dira, eta interesgarriak diren webguneak eramango gaituzte. Hemen ere irakasleak zereginak, formularioak, galderak, materiala sartuko du atal honetan. Arazo teknikoak edukizkero, sartzerakoan, edo zein arazo, hemen eskuinaldeko aldean hemen laguntza aurki dezakegu. Edo foroetan parte har dezakegu laguntza eske, edo galdera partikularrak ere egin ditzazkegu. Aukera asko ditugu gure galdera horiei erantzuna emateko. Dena den, nik ere ohiko galderen aurkezpen bat
burutu dut, eta hemen atal honetan jarri dut amaieran zuei ikasleei Classroomaren erabilera errazteko. Eta hori da guztia. Mila esker zuen arretagatik.